Kaixo, Matxin izenaet, eta gaur itzingo du liburu batez, bueno, komiki batez, izen haula. Azken gara ikera. Liburu 2012 argitaratutako elkarlana, Julen Ribas eta Iban Zalduan artekoa. Julen Ribasek marrazkik inditu komiki hortan, uste duzen marrazki ederrauek, eta Iban Zalduak gidea. Historioan Alemanian dago kokatuta etorkizunen 2012 urten ez dana oker. Eta ez da ozin etorkizun baizik eta bigarren mundu gerran nazik alemanek irabazi ondorengo etorkizuna. Hemen barrun protagonista Sigrid daukagun, hemen atatzen, zeina tenientea da, eta bere laguntzailea Ernst. Bi hauek egun baten kasu normal bat jasotzeute, naiz eta gero deskurretuko ben hain normala ez dala. Ume batzuk aurkitzeute hildako bat kanalan ondoan, eta hauek bidatzea jutilea. Eta SS-ko aurkitu zituzten soldadu batzukin. Orduan, behiek ikertzea jun, eta ikusi zuten hildakoak eskun paper zati bat zeukala. Eta ez hori bakarrik, baizik eta kamiseta altxatu eta txilborra zeukala. Dirudinez, umek ez dituzte ja gaur bezala aurkitzen etorkizuneko Alemania horta, eta horren atzetik, misterio guztik agertzea. Liburuak erritmo bizia doka, irakurtzeko erresa da, eta ez bakarrik marrazki oso onak ditu, eta historia bera magnetikoa da. Harrapatu ite zaitu gaina baditu zenbait itzuli ez diozunak espero. Gaina Euskadi Literatura Saria jasozun 2012, hemen atatzen bezala, euskerazko aurre eta gazte literatura obraik onenan saria. Liburu gaztentzako zeinek irakurtzeko moduko da. Eta gaina ilustrazio, gaina ilustrazioko oso politxoak zizkietu oso beraz denei gomendatzea izuen liburua, bereziki komiki zalek zeatenei, eta gaina bereziki euskalduna jakina, Iban Zaldua eta Julen Ribas. Liburua, hemen daukazue, azken garaipena, urrengo arte, eta ondo ibili. Matxin naiz, eta gaur itzengo dugu liburu batez, bueno, komiki batez, izen